taldea gara, eta gaur gure herriko dantza bertoktonoak ikusiko dituzue, zaindaria. Teodosio Begoñi eta San Miguelen kondairan oinarrituta daude, Noaingo eta Euskal Herriko patroiak. Lehen piezak, 30. urterrenean dantzatu genituen, duela 3 urte. Badakigu, larratzituen 50 urte edo berenako 80 urterekin alderatuta, buditugun 50 urteak ez direla inbeste. Baina, noizbait estropezu egin badugu ere, ez gara erori, eta aurrera jarraitu dugu. Espero gurekin ondo pasatzea. Nafarkondaira hau Teodosio Begoñirekin hasten da, Araklearaneko zaldun batekin. Gerratik itzultzean, Deabroa mozorratuta topatu zuen. Deabroak ohartarazi zion bere emazteak desleiala zela. Amorroak itxututa, Nafar zaldunak etxera joan zen korrikan, eta ohemain diren azpian, bakean do zeuden 2 irudi hil zituen. Kanpora irtetean bere emaztearekin topo egin zuen, eta honek esan zion bere gurasoak etxera geratzera gonbidatu zituela. Bera kanpoan zegoen bitartean. Izututa zaldunak egiaztatzera bueltatu zen, eta gurasoen gorputzak bizigabeak ohean aurkitu zituen. Suntsituta zegoen, eta Iruñako kardinalak Erromara bidali zuen. Han, aita santua, zibilizaziotik urrun ibiltzera kondenatu zuen, lepoan eta gorputzadarretan kate astunak lotuta. Kateak azkenean amoreman eta hautsi arte, bere tormendutik askatuz. Zaindariaren lehen zatiek, prestigioa galtzen duen eta gizarte baztertu bihurtzen den zaldun handi baten bidaia deskribatzen dute. Hori, 2 ezpata pieza dotoreek irudikatzen dute, lehen paseoa eta ezpata dantza, eta ondoren makil dantza. Azken honek, makilak gizateriaren tresnarik oinarrizkoenetako bat simbolizatzen du, eta Teodosio Begoñik bere unerik txarrenean aldarrikatu zezakeen gauza gutxienetako bat. Teodosiok heroi ideal bat edo pertsona errespetagarri bat izatetik urrun eta gaizkiaren menpe erori ondoren, iluntasunetik ateratzea lortu zuen eta bere existentzia osoa defenditzea lortuz.
Teodosiok 7 urte luze eman zituen Nafarroko mendi askotan, pago eta aritzen artean ibiltzen. Azkenean, Aralarrera iritsi zen. Han, leizandi baten ondoan, neska txiki batekin topatu zen. Neska brontzezko brokel bat eta oso zarra eta gastatuta zegoen ezpata bat zituen. Neskak kontatu zion leizartan erensuge bizi zela, buru askoko erensuge beldurgarri bat. Astero, haraneko herriek pertsona bat aukeratzen zuten hari eskaintza bezala emateko. Gainerako guztiak salbu egon zitezen. Oraingoan, umezurtz bati tokatu zitzaion. Bakarrik zegoenez eta inok laguntzen ez dioenez, ezin izan zuen herritarren erabakiari aurre egin. Bat-batean, iluntasunak eguzkiaren argia itzali zuen. Atzera begiratu zuenean, Teodosiok 10 metro baino gehiagozko izaki erraldoi bat ikusi zuen. Begi eta gin ugari zituen, lepo luze eta sendoak eta ur baten tamainako hatzak. Teodosiok lehen izan zen zalduna gogoratuz, neskari brokela hartu eta bien artean jarri zen, neska babesteko eta erensugari aurre egiteko prest. Orduan, harri bero bat eta bero bat kolpe handi baten artean, haizea Teodosio eta neskaren inguruan zebilera, odeietatik armadura distiratzu batez jantzitako irudi bat eta gurutze handi bat irizi zen, San Miguel. Une batean, San Miguelek erensugearen buru guztiak moztu zituen eta Teodosioren kateak hautsi zituen. Azkenean, libre geratu zen. Horregatik, jarraian ikusiko dituzuten 2 piezetatik lehenengoa arku dantza da. Bizitza berritzearen dantza da. Erensugearen leizeak sarrerako arkua irudikatzen du. Gure bizitzan, noizbait erorita gaudela senti dezakegun zulo beltz hori. Baina beste pertsona batzuen laguntzarekin eta gure ahaleginarekin handik atera gaitezke. Aldi berean, heroiaren salbazioaren eta berri saltzatzearen bidea ere adierazten du. Pertsona guztiek bere bizitzan egin dezaketena. Ondoren, zinta dantza dator. Dantza honek Teodosio de Goñiren eta erensugearen arteko borroka irudikatzen du. Makilak izakia lurrari lotzen dio, eta horrek erakusten du gizakiak ez dela gugandik kanpo dagoen zerbait. Ez dela fantasiazko edo erlijiozko kontu bat bakarrik. Gizakia gizakierena da, eta lur honetakoa da. Zintek berriz, erensugeak Teodosio Goñiri botatzen dizkion zuzko estandak adierazten dituzte. Horiek pertsona gaiztoek egiten dituzte, ekintza, zahar guztiak irudikatzen dituzte. Baina guk erantzun egin dezakegun hori. Ez garela zu hoiengatik erregin behar. Teodosiok egiten du ere. Ez da heroi perfektu bat izanik, ez da pertsona eredugarria ere. Gizakian erori zen, baina ez zuen utzi horrek bere bizitza oso markatzean. Azkenean, ona egiteko gai izan zen.
Orain, Teodosiok bere zigorra amaituta eta inoiz ahaztuko ez duen pertsona baten atzean utzita, etxerako bidean hartuko du berriro. Oraingoan, kateak eskuetan daramatza. Ez zigor gisa, baizik eta gogoratzeko beti egin daitezkeela urratz bat iluntasunerantz, baina baita argirantz ere. Etengabeko borroka eta lan zaila bat baita argiaren bidean irautea. Bitartean, zaldunak honela errezitatzen zuen. Mikel gurea, zaindu Euskal Herria. Etapa hau irudikatzeko hainbat arrazoiarengatik gaur arte estrenatu ezin izan dugun dantza bat eskainiko dizuegu, kate dantza. Eta amaitzeko, Teodosio itzultzen den herria irudikatuz, zerbait herrikoiagorarekin bukatuko dugu, jota eta harina. Izan ere, azken finean, istorio eta kondaira guztietan eroi eta gaizkileez hitz egiten da beti. Baina guztietan beti dagoena herria da, gure munduan bezala. Benetako borroka ugariz bizi edo ikusten ditugu. Inolaz ere abstraktua ez den gaitza baten aurka. Aurpegia, dirua eta boterea dituen gaitz baten aurka. Presidente autoritarioak, genozidoak eta fanatikoak. Diktadore, zapaltzaileak eta teknologialka berekoiak. Baina baita, haitz sozial eta estrukturalen aurka ere. Hala nola homofobia, klasismoa, arrazakeria edo matxismoa. Gure herrian zein urruneko beste larralde askotan. Horregatik, zaindaria kondaira bat bada ere. Non norbaitek babestu eta azken unean salbatzen gaituen. Ez dezagun ahaztu babeslearekin zein babeslerik gabe herriak beti izango duela gauzak aldatzeko ahalmena. Horregatik, ez dezagun utzi herri kultura eta folklorea hiltzen. Gure nortasunaren eta herri gisa dugun indarren ikurrak baitaria. Espero dugu emanaldiz gozatu izana. Azken dantzaekin utzi zaituztegu. Gora euskal folklorea eta gora Nafarra antifascista.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.